Mosen Bernat jakin bahu, zer gertatuko zen, behar nora joan gabe geldituko hintzade. Heldu behar duen gauzan ez da eskapatzerik, beste kulparik enuen ongia egin baizik. Bide gabea hartu nau bide okerretatik, erregeri gaizki saldu nindioten itxuri. Erregek agindu zidan joateko bertatik, hasarretan zegoela bainanik ez kulparik. Etxaieien eman malizian lekurik, harengana joan nintzen ihes egin gaberik. Mosen Bernat jakin bahu, zer gertatuko zen, behar nora joan gabe geldituko hintzade. Ene oinez jausi nintzen etxaiaren menean, kulpa horrekitu didate ongia eginean. Haienpean ezpanengo nengokezu zenean, baina presona dukate gartzela sakonean. Mosen Bernat bentsa ezak gartzela gaitza dela, bertako pena gogorrak gaitzagoak direla. Han barnean dagoenak ez daukanok kontsola, badirudi ez direla amaituko sekula. Mosen Bernat jakin bahu, zer gertatuko zen, behar nora joan gabe geldituko hintzade. Beti da libertatea gauzarik hoberena, eta preso egotea penarik handiena. Ni bezala ez badila otoinorengana, ez eta hitz alferretan fida ere.